Eliz plaza itsasbiden kokatuta dago, kale nagusian. Hemen udaletxea Andramari Sortzez Garbiaren eleiza eta frontoia ikus ditzakegu. Aspaldi, Gorlizko udalerriaren gune neuralgikoa zelarik. Plazaren erdian udaletxea dago. 1988tik eskola bereizia izan zena, non gaur egun bandera instituzionalak astintzen diren. Hala ere, eleiza da eraikuntzarik zaharrena. Eraikin barroko hau 11. mendean eraikia bazen ere, gaur egun ikusten dena 18. mendean berreraiki izanaren emaitza da. Plaza honetan kirolerako ere lekua dago, pilota lekua. Hemen euskal pilotara jokatu daiteke. Joko tradizional hau gure kulturaren nortasun ezaugarrietariko bat izanik.